Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi gonbidatu izanen ditugu platoan. Lehenengoa, Edurne Kotx izanen da, Udako Euskal Unibertsitateko Nafarroako ordezkaria, eta ondoren Unai Alaba, bera Gazte Komunistakeko kidea da. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1781 ekainaren 9 George Stephenson lokomotoraren asmatzailea izango zena jaio zen. Gainera, ekainaren 9 ere, baina 1870 urtean Charles Dickens Britaniar idazlea hil zen. Bestalde, gaurko egunez 1930 Jordi Pujol i Soley Kataluniako Generalitateko presidente izan zena 1980 eta 2003 artean jaio zen. Eta azkenik, 1973an Johnny Depp estatubatuar aktorea jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 52 koronavirus kasu berria atzeman zituen atzo asteartean. Nafarroko biztanlegoaren 16 urtetik gorako 35%ak bi txerto dosiak dagoeneko hartuak ditu. Koronavirusaren aurkako prebentzio neurriek eragina dute arnas aparatuko beste gaixotasun batzuen eta gastroenteritisaren jaitsieran 2020an. Emakume migratzailek aisialdiko begirale izateko prestakuntza jasotzen dute. Irujo kontseilariak Nor Bremse enpresan izan da 50 milioi euroko inbertsio proiektua duena foru interesekoa. Azkoien Faltzes, Melida, Caparroso, Arrada, Zarra Gaztelu, Figarol, Murillo, El Fruto eta Santa Karako 17.000 biztanlek itoizko kalitatezko ura konsumitu izango dute uztailetik aintzinera. Nafarroko gobernuak baso zuten aurkako udako kanpaina aktibatu du. Lorezaintzako eta soldadurako lantegi eskolak Korten altzairuzko 30 jardinera handi prestatzen ari dira egun Carlos Hirugarrenaren etorbidean dauden hormigoizkoak ordezteko. Nafarroko gobernuak hitzarmena sinatu du Iruñeko udalarekin Azpilagaina auzoan alokairuko 36 apartamentuk osatutako blokea sustatzeko adineko pertsonentzat. Nafarroko gobernuak Euskal Zaindiarekin duen lankidetza berritu du Nafarroan euskara garatu eta aztertzeko 180.000 euroko ekarpenarekin. Askatasuna bigarren hezkuntza institutuko ikaslek askatasunaren botilak ibilbidearen 4. edizioan parte hartu dute. Iruñeko udalak joan den urtean bertan bera utzitako prebentzio komunitarioko taldetako kidek Galerna izenburupean dokumentala ekoitzi dute. Hortziralean, Nahiak Nahi taldearen kontzertu Iruñako geltokin arratsaldeko 7:00tik aintzinera. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, ongi etorri ipuinetara saioa izanen da arratsaldeko 6:00 Nafarroako liburutegian. Ordu bat beranduago, 7:00 Takonera parkean yoga saioa izanen da. Izen emateko email bat bidali beharko da hemenhor@aek.eusera. Gainera, gaurko egunarekin jarraituz, Txil Mafiaren kontzertua eskainiko dute pantaila erraldoiean arratsaldeko 7:30 herriko tabernan. Bihar aldiz, Alazne Untxalok eta Mailean Etxoperenak gure aldetara disko aurkezpena eta bertso saioa eskainiko dute Barainengo Kultur Plazan arratsaldeko 7:00 hasita. Bihar ere bestalde, Petxiren kontzertua izanen da arratsaldeko 7:30 Oko Andra Maria plazan. Horretaz gain, ostiralean Gazteendako oialen estanpazio tailerra berrerabiltzeko materialekin eginen dute Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30. Eta ostiralean ere, baina arratsaldeko 7:00 eta geltokin, Nahiak Nahiren kontzertua egonen da. Eta sarreren prezioa 5 euroko prezioa izanen da eta 2 garagardo sartuko dira. Larun batean, Zirika zirkusen berrerabizi ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da goizeko 12:00 Mendillorriko Zibiboxean. Larun bat arratsaldean aldiz, 8:00 hasita, Kalakan eta San Andres koralak kontzertua eskainiko dute Atarrabiako kulturetxean. Ondoren, igandean beste 2 kontzertu eskainiko dituzte. Bata 5:30 eta 8:00 bestea.
Eta azkenik, igandean, Txantreako Euskaldunon biltokitik Auritzera txangoa eginen dute, frankismoaren aztarnen atzetik, eta goizeko 8:00 abiatuko dira. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroan, 24 ordu baino gutxiagoan, 9.463 COVID pasaporte deskargatu direla da. Argazkian, Monkaiola beste 10 urtetarako fitxatu dutela nabarmentzen du. Bestalde, Gil Jaurena zirujauaren miraria etxean dagoela jakinarazten du. Baita, oposizioak isuna eta garabiaren tasa ordaindu ez dituen zinegotziari aurre egin diola ere. Horretaz gain, Txibitek Euskararen dekretuarekin aurrera jarraituko duela azpimarratzen du Azalonek. Eta González Xinde 13 urte geroago itzuli eta filmatzeko Nafarroa hautatu duela ere aipatzen du. Gai aldatuz, Jofemarrek lanpostuak eta fakturazioa gehitzea aurreikusten duela jakinarazten du gaurko Notiziasek. Eta Nor Bremse enpresak Iruñeko planta handitu duela ere azpimarratzen du. Kiroletan, Maitane Melero atletari eskaintzen dio tartea. Gainera, 2023 arte Imanolek xota entrenatzen jarraituko duela ere jasotzen du. Eta azkenik, Mikel Niebek ez duela turrean egotea espero aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak Nafarroako ekonomiak errebotea hasi duela dio, eta Covidaren krisia atzean uzten hasi dela. Argazkian, Osasunako oizkanpoko berritzea nabarmentzen du. Horretaz gain, Nor Bremse enpresak 2023rako 152 kontratu berri aurreikusten dituela jakinarazten du egunkari honek gaurko azalean. Bestalde, Itoizko ura uztailean erdialdeko 9 herritara iritsiko dela ere aipatzen du. Zunzundegik Altsasun autobus eredu berria garatuko duela ere jasotzen du Azalonek. Eta azkenik, Jofemarrek enpresaren 50. urteurrenean sortzaileari omenaldia egin diola aipatzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Aholkularien kartelak Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiari erakundeen adostasuna adierazi diola dio titularrak. Argazkian, unibertsitatean sartzeko ebaluazioan buru-belarri murgilduta dabiltzan ikasleak ageri dira. Gai aldatuz, Lakoak etxebizitza hutsak mobilizatzeko urteko kanona onartu duela jakinarazten du Garak. Horretaz gain, herrialdeko iparraldeko eskualdetako kanpainetan tamainak eta urruntasunak kanpaina oztopatu dutela aipatzen du. Bestalde, Lakoak Guggenheim handitzeko apustua egin duela nabarmentzen du, Urdaibaiko 2 egoitzekin. Eta 1,5 milioi euskaldunek gutxienez txerto dosi bat jaso dutela ere azpimarratzen du Azalonek. Amaitzeko, Osasunak hainbeste desio zuen Monkaiolaren berriketa egin duela jasotzen du. Berriarekin jarrai dezagun. Titularra, Jaurlaritzak etxebizitza hutsei tasa bat ezarriko diela da. Gainera, Euskararen seinalea berpizteko aldarria azpimarratzen du Azalean. Argazkiaren bidez aldiz, Olarizu ustu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Ratko Emladiren bizi osorako zigorra berretxita geratu dela nabarmentzen du Berriak. Bestalde, Auzitegi Nagusiak ez duela Nieblaren hilketaren kasuan genero astungarria ezartzea onartu ere aipatzen du. Amaitzeko, Nor Bremsek Iruñeko plantan 152 enplegu sortuko dituela jakinarazten du gaurko Berriak. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia 52 positibo berri atzeman dituztela da, eta tasa 2,5% dagoela. Bestalde, Txibitek Euskararen dekretuari buruzko desadostasuna puntuala dela diola ere aipatzen du komunikabide honek orrialde nagusian. Eta azkenik, Iruñean gizonezko bat atxilotu dutela jakinarazten du, etxeko indarkeria egotzita 2 labanarekin ihes egin ondoren. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera pasako gara. Gaur, asteazkena motel antzean hasiarren argitzera egingo du. Egunaren hasieran zerua lainotuta egongo da, baina apurka-apurka hodei geruza saretu eta arratsalderako giro eguzkitsua gailenduko da. Haizea ipar-mendebaldetik sartuko da. Tarteka bizi ibiliko da eta giro freskoagoa izango dugu. Eguneko temperatura 2-4 gradu jaitsiko da eta balio altuenak 20 eta 25 gradu artekoak izango dira.
Nafarroa hegoaldean apur bat altuagoak izan daitezke. Eta bihar, osteguna, giro eguzkitsuarekin dator. Goizean goiz, laino maskalak agertuko dira kostaldean, baina ez dute traba handirik jarriko eta eguzkiak berehala xurgatuko ditu. Arratsaldean, barnealdeko mendi inguruetan bero-hodeiak garatuko diren arren, ez dute garrantzizko ondoriorik ekarriko. Lehertzeko probabilitatea oso txikia izango baita. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da. Arratsaldean, iparraldetik finkatuko da eta apur bat harrotuko da. Dena den, tenperaturak berdin jarraituko du. Orain Edurneko Hotz dugu gurekin platoan, bera Udako Euskal Unibertsitateko Nafarroako ordezkaria da. Kaixo Edurne? Kaixo, zer moduz? Ongi eta zu? Ongi. Ja uda hontako ikastaro guztiak prest? Bai, izen ematea zabalik eta dana prest, bai. Eta zer antolatu duzu, ze ikastaro mota aurki ditzakegu aurten? Bueno, badakizue Udako ikastaroak orokorrean eta modu integral batean eskaintzen ditugula Euskal Herri osora begira, eta urtero bezala hainbat lekutan egongo gara, ez? Egoitza desberdinetan. Egoitza, bai, hori da. Iruinen hasiko gara, Eibar, Baiona, aurten Laudion ere egongo gara, leku anitzetan eta Usurbilen. Guztira, ez dakit, 23 bat ikastaro eskainiko ditugu, eta iaz osasun larrialdia medio hortik eratorritako beste formula edo modu batetara eskainiko ditugu aurten ere. Modu ikastaro laburrak izango dira, ordu gutxitakoak, denboran zehar ere nahiko barreiatutak, ez ditugun nahi izan pilatu, jendetza saiesteko. Eta gero prezio herrikoiak ere jarri ditugu, 10-15 euro ikastaroengatik prezio herrikoiak, jendeari animatzeko, aurrez aurreko ikastaroetara etortzen. Eta gaiak dira pedagogia feminista, ekonomia soziala, hezkuntza, arlo guztiak ikusten ditugu, eta horretan, bataila horretan gatoz. Orduan izango dira ikastaro laburragoak, ez? Bai, hori da, bai, iaz ikasi genuen, ez, iaz intuzioz izan zen aukera hori egitea, intuzioz edo, ala beharrez, horrela egin behar izan genuen, eta emaitza oso onak jaso genituen, gure sorpresarako jendeari gustatu zitzaion, balorazio oso onak jaso genituen, eta aurten ere, egoera ere zen oso egonkorra, ez, erabaki hartu dugu berdin eskaintza modu berdinen egitea. Eta batez beste zenbat irauten dute ikastaroek? Laburrak izaten dira 10-15 ordutako bitarte horretan, bai. Badaude baita ere jardunaldi batzuk, horiek izaten dira egun batekoa da 2 egunetakoak, eta egunekoak 7 ordutakoak. Baina bai, 7-15 ordu bitarteko formakuntza txikiak, tailerrak dira, pirula txikiak, jakintza arlo desberdinetakoak. Eta, hasten dira ez, ekainaren 25ean, okerez banago, eta uztailaren 16 arte. Hori da. Iruñan gainera aurten hasiera ekitaldia Iruñan izango da, aspaldiko partez. Beti aldatzen joaten gara, eta aurten Iruñan egitea tokatu da. Eta 25ean izango gara kontestablaren aretoan, ekitaldi nagusi horretan eta instituzionalean parte hartzen. Eta gero jada ikastaroak hasiko dira, 28an, ekainaren 28a, 29a eta 30ean egongo gara 3 egoitza desberdinetan Iruñen, Ezpeleta, Kontestable eta Katakraken. Eta momentuz izen emateak nola doaz? Izen emateak ongi doaz. Egia da, beti ere azken momentu arte itxaroten duela jendeak, baina bai batzuk jada beteak daude, betetzen hasiak daude. Beste batzuk oraindik ere behar dute, talde kopuru minimoa sortzeko izen emateak, baina badoaz, polikita, hori, azken momentu arte jendeak beti... Normalean azken momentuan betetzen dira guztiak. Bai, hori, eta agian aipatu Nafarroako eskaintzan, orokorrean 3 ikastaro jardunaldi eskainiko ditugula, jende orokorrari edo oso izabalik daudenak.
bai. Eta gero, badakizue Nafarroako gobernuarekin elkarlanean azken urteotan bagabiltzala, urte osoan zehar formakuntza, hezkuntza arloko formakuntzak eskaintzen, hezkuntza arloko irakasle zein ikasleei. Eta, ja da udaberrian hasi genituen formakuntza saio hauek, egia da asko online direla, baina beste askok ere aurrez aurrek direla. Eta aurrez aurreko gehienak sartzen nahi izaten ditugula marko honetan, udako ikastaroen marko honetan, topagune direlako, euskaldunen elkar eragite hori badagolako, eta nahi ditugulako ere erakarri giro horretara, ez? Eta eskaineko ditugu baita ere lau ikastaro orain. Gero ja da udazkenen jarraituko dugu formakuntza honekin, baina bai. Eta orduan Nafar gobernuarekin elkarlanean antolatutako hauek zer da zuzenduta Nafarroako Unibertsitateko ikaslei? Bai direla hezkuntza arloko, aurten badago berrikuntza bat, osasun arloko aditu eta langile eta ikasleei ere zuzendutako, espreski zuzendutako ikastaro bat dago, indarkeria matxistaren aurrean nola zelanketa eta nolako hartaketa egin behar duten lantzeko ikastaroa, oso ikastaro polita, baina orokorrean gobernuak eskatzen diguna da, hezkuntza arloko jendearen gana edo zuzentzea formakuntza saio hauek. Egia da, gaiak izaten direla berrikuntza digitalak, unibertsitateko ikasleentzako erakargarriak izan daitezkeen gaiak, STEM, horrelako gaiak, ez da. Eta oso arrakastatxoak izaten dira, gainera doako ikastorak dira, orduan, harrera polita izaten dute. Aprobetxatzen du. Bai. Naiz eta urtean zaharez ikasten edo lanean ibili, gero formakuntza hauek beti ere ongi dator. Hori da, bai, beti ez, etengabeko formakuntzan aritzea guztioi etortzen zaigu ongi, berziklatzeko modu polit bat da, ez? Eta ipatu duzu ez, zenbait ikastaroia beteta daudela, zein izan da agian arrakasta gehien izan duena? Jakingo zenuke, badago baten bat horrela ez, hasieran edo oso azkar betetzena? Hemen Iruñan azkar eta betetzen ari dena, oraindik ere plazaren bat geratzen da, euskararen erabilaren inguruko ikastaroa da, kezka badagoelako, hezkuntza arloan, ikasleen euskararen erabilaren inguruan, eta antolatu ditugu 3 ikastaro 3 etapa desberdinetarako, HH, LH eta DBH-erako, eta DBH-koa ja beteta dago. Orduan, horrek erakusten du ez, badagoela kezka bat, behar bat, eta nik esango nuke hori dela lehen bete dena. Eta ere esan duzu ez, badaudela ikastaro batzuk publiko orokorrari edo zabalari zuzenduak, horiek zeintzuk izango lirateke? Hori, aipatu dizkizudan guzti horiek beste 3 jardunaldiak, Iruñan direnak eta gainontzeko Euskal Herrian zehar eskainiko ditugoen gainontzeko guztiak ere, edonork eman dezak izena. Hemen Iruñan eskainiko dugun bat adibidez, jardunaldi bat oso interesgarri izanen litzakela ere Nafarrentzako, aurten 5. urte hurrena delako, noaingo bataiaren 5. urte hurrenaren inguruan arituko gara, jardunaldi batetan, egun bat eskainiko diogu horri, kontestable aretoan, noaingo elkartearekin elkarlanean. Hori izango da bat, beste bat badu bertso eskola biegunetako tailer bat, oso polita eta oso praktikoa izango dena, bertso zaleentzako oso interesgarria izan daitekena, eta beste bat ekonomia eraldatzailearen inguruan, eta nola uztartu ekonomia eraldatzailea eta soziala euskalgintzan, eta hor arituko dira zaleak, hausnarketa horretan baita ere, bai. Eta izan emateak nola egin behar dira edo noiz arte daude zabalik? Izan emateak beti zabalik dago eta beti mantetzen da bete arte edo ikastaroa hasi baino astetxo bat lehenago arte. Danak webunean joaten gara jartzen zein ikastaro bete diren. Eta izan ematea ere online, ez? Bai, www.eusatarian informazio guztia eta izan ematea bertatik. Eta momentuan bertan ordaindu behar da, ala agian gero ez, azken momentuan zerbait gertatuta ezin bazara joan, hori nola? Ez dago arazorik, ordenketaren aldetik ez dago arazorik, ez. Azken momentuan esan daiteke ezin zarela joan eta... Bai, edo aurrez aurre momentuan ere ordaindu daiteke, bai, ez dago arazorik. Eta zein esango zenuke dela ikastaro hauen puntu garrantzitsuena edo?
Bueno, gure filosofia izaten da azkenean udako ikastaroak aurrez aurre izan behar dutela bai ala bai, zergatik euskaldunen topagune direlako, eta gainera disiplina desberdinetako jendea bildu nahi dugulako, ez? Elkarren artean ezagutu eta harreman sare bat egiteko. Orduan ez da bakarrik, ez? Formakuntza bera baizik eta geroan biltzen diren pertsonen artean sor daitezkeen. Hori da, bai, hori da, formakuntza oso garrantzitsua da, baina baita ere, ez, extraofiziala edo ludikoa den parte hori ere, horri ematen diogu garrantzia handia. Eta orduan elkartzen gara danako saltzeko, beti ere aurten txandak egin barko ditugu gosariak eta bazkariak egoera ez dalako behar nahiko genukeena, ez? Baina bai, horrek garrantzia handia dauka, askotan momentu horietan gertatzen eta gauzatzen direlako proiektu asko, ez? Eta hurrengo urtera begira, espero duzu egoera normala izatea eta ikastaroak luzatzea, ala agian formatu hau ere mantenduko da? Begira, egoera honekin ikasi duguna da improvisazioan aritu behar dugula. Ez dakigu zer gertatuko den datorren ikasturtean eta bueno, orain begiratzen ari gara oraingoa nola atera den, ondo aterako dela eta ojala hurrengo formula berriak probatzera ez behar duzu. Bai, hori da, bai. Ongi badoa begira. Hori ikasten dugu ere. Baina datorren urtean EU 50 urte egingo ditugu UEun erakundean eta bueno, oso urte berezia izango da, hasi gera pixkanaka jantjaka gauzak eta pentsatzen zer egin nahi dugun, baina bai egin nahi dugun da gauza bat da ospatu, jendearekin partekatu eta alba maskarari gabe, distantziari gabe eta modu lasai eta divertigarri batean. Bueno, espero ezagun baietz, ez? A ber. Badirudi, behintzat, posible izango dela. Ikusiko dugu, bai. Ez dakit ja, ez, amaitzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko, ala besterik gabez, nola edo zergatik animatuko zenukeen jendea bai ikastaro hauetan parte hartzen? Aipatzeko nik uste dut dena aipatu dugula. Eskertu gurekin elkarlanean aritzen diren guztiei. Hau posible baldin bada elkarlanetik jaiotzen den zerbait dalako, ez? Eragile asko, elkarte asko eta instituzio asko daudelako atzean, gurekin elkarlanean, eta animatu jendeari oso egun politak izaten dira. Eta esperientzia bezala ez, norbaitek inoiz probatu ez badu, interesgarria izan da. Hori da. Mila esker, Edurne, zuei. Eta primeran joan dadila. Ni esker. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Barainainen Lagunakeko pilota taldean izena emateko epea zabalik da. Pilota aritzea atsegin duen neska edo mutilorori zabaltzen zaio deialdia. Eta gainera, ekainaren 14tik 18ra jardunaldi irekiak egingo dituzte retegi pilotalekuan nahi duenak probatu dezan. Eta bestalde, larunbat honetan Smog taldearen kontzertua egongo da arratsaldeko 7etan kulturetxean. Etxaurin, ekainaren 14ean igerilekuak zabalduko dituztela jakinarazi dute. Eta horretaz gain, Etxauri, Ziriza, Etxarri, Bidaurreta, Ibai, Bidezidorra egiteko asmoa dela eta udala herritarren proposamenak jasotzen ari da. Hortaz, herritarren batek iritzia edo proposamena egin nahi izan ez gero, ekainaren 25 arte mezu elektronikoa bidali dezake udaletxera. Eta Iruñean, Iruñeko udalak 760 toki proposatzen ditu udarako eta Cowork Kids programaren bitartez 3 eta 18 urte bitarteko haur eta nerabei zuzendutako hiri kanpaldietan. Uztailaren 5etik abuztuaren 20ra bitarte eginen dira eta lehen aldiz 3 eta 5 urte bitarteko haur txikiendako kanpaldiak eskainiko dira. Ikastetxetako ohiko hiri kanpaldietaz gain, hainbat kanpaldi tematiko ere antolatu dira. Ipikakoak Zizurreko zaldi zentroan, igeriketakoak Arantzadiko instalazioetan eta planetaren zainketakoak San Bartolome gotorlekuan. Ikastetxetako hiri kanpaldietan izena emateko epea ekainaren 14ean hasiko da, 010 telefono zenbakira deituta eta 23 arte egonen da zabalik. Kanpaldi tematikoetan izena emateko egun batzuk itxoin beharko dira eta telefonoz edo WhatsApp bidez ere eginen da izen ematea. Cowork Kids udako lehen kanpaldi hauek bere sormen irudian
aldirietako tren baten ibilbide gisa xedatzen dira. Adin tarte bakoitzeko geldialdiekin eta Iruñeko udalak uztailerako eta abuzturako familia eta lana bateragarri egiteko eta 3 eta 18 urte bitarteko haurren eta nerabeen garapenerako eskaintzen dituen alternatibekin. Informazio guztia coworkidspamplona.es webunean kontsulta daiteke. Lehen geldialdiak haur txikiendako kanpaldiak barne hartzen ditu eta guztira 80 toki izanen ditu. Asteko txandetan eginen dira uztailaren 19tik abuztuaren 9-ra, astelehenetik ostiralera 8-etatik 3:30. Mendillorriko haur-eskolan izanen dira eta aurrendako jolasak eta aisialdi jarduerak eginen dira, 3 eta 5 urte bitarteko aurrei zuzenduak. Bigarren geldialdiak 6 eta 12 urte bitarteko aurrendako kanpaldiak barne hartzen ditu eta 510 toki eskaintzen dira. Ermitagaina, Azpilagaina eta Kardenal Ilundain ikastetxe publikoetan eginen dira, asteko txandetan, uztailaren 19tik abuztuaren 20-ra bitarte, astelehenetik ostiralera 8-etatik 3:30. Aurreikusita dagoenaren arabera, jolasak, kirola, eskulanak eta garapen jasangarrirako helburuei zein haurren parte hartzeari buruzko lantegiak eginen dira. Bi kanpaldien aste bateko prezioa bazkaririk gabe 55 eurokoa da eta bazkaria barne 85 eurokoa. Bi seme-alabaren izen emateagatik 120ko deskontua eginen da eta 3garrenagatik 130koa. Aste baterako edo gehiagotarako eman daiteke izena. Eta bi kanpaldietan gaztelaniazko eta euskarazko taldeak eginen dira eskariaren arabera. Ipikako kanpaldia eta bidai honetako 3. geldialdia eta sorta horretako lehenengoa uztailaren 5-etik 17-ra eginen da 8 eta 14 urte bitarteko adingabei zuzenduta. 40 toki eskaini dira, astelehenetik larunbatera 9-etatik 3:30 Zizurreko Zaldi zentroan eginen diren jardueretarako. Izen ematea ekainaren 21-etik 25-era egin daiteke, eta kanpaldiaren prezioak ikastetxetako 3 kanpaldien berberak dira, 55 euro astean bazkaririk gabe eta 85 euro bazkaria barne. Anai arrebei dagozkien deskontuekin. Kanpaldia ipikaren eta zaldien zaintzaren hastapen gisa ulertzen da, eta ingurune naturalean jolasak eginen dira. 4. geldialdiak Arantzadiko igerilekutako jarduerak barne hartzen ditu. Jolasak eta gozamena igerileku barruan eta kanpoan 9 eta 12 urte bitarteko aurrendako, asteko txandetan uztailaren 19tik 30-era. Dohaineko jarduerak dira, beti ere aldez aurretik izena emanez ekainaren 28tik uztailaren 2-ra. Coworkids igerilekuak jarduerarako programak 40 toki eskaintzen ditu. 5. geldialdia 13 eta 18 urte bitarteko nerabei zuzenduta dago eta planetaren zainketa du ardatz. Abuztuaren 9-tik 20-ra eginen da asteko txandetan, San Bartolome gotorlekuan. Arratsaldeko kanpaldi bat izanen da, astelehenetik ostiralera 4:30-etatik 8-etara. Izen ematea doain da eta uztailaren 5-etik abuztuaren 2-ra egiten halko da WhatsApp bidez. Zenbait jarduera aurreikusi dira, hala nola Raguanen eta Duo diren musika emanaldiak, DJ saioak, land art eta magia lantegiak, antzerki jokoak, piraguismoa, jinkanak eta ihes jokoak. Coworkidsen programazio hori Gaztediaren etxeak, txankletak eta 11 plan programen bitartez udarako proposatzen dituen jarduerekin osatzen da, zeinak laster aurkeztuko baitira. 12 edo 14 urtetik gorako gaztei zuzendutako jarduerak izanen dira eta uztailaren 16tik abuztuaren 31-era bitarte eginen dira, arratsaldeko ordutegian 4:30-tik 8-etara. Udarako proposamen honek jarraipena ematen die Coworkidsek urte hasieran abiatutako ibilbideari eta orain arte haur eta nerabentzat antolatutako hiruhileko programazioei. Urteko 2. hiruhilekoan 905 adingabek parte hartu dute hainbat auzotan antolatutako dohaineko jardueretan. Coworkidseko lantaldea halaber adingabe horien familiekin zuzenean ari da lanean aurrez aurreko bileren eta telefono bidezko arreta jarraituaren bitartez. Beraz, programaren zeharkako onuradunak 1.810 pertsona inguru direla kalkulatzen da. Haurren eskubideak, garapen jasangarrirako helburuak, ingurumena eta haurren partaidetza izan dira auzo bakoitzeko eguneroko jardueretan jorratutako programazioaren oinarriak. Gizarte, hezkuntza eta sormen jardueren bidez, jolasen irakurketaren eta ahozko adierazpenaren bidez, Coworkidsek haurren prestakuntza eta sentsibilizazioa sustatzen ditu
haien eskubidez bezain batetan eta tresnak ematen dizkie Iruñeko haur eta nerabei haien partaidetzak hirian benetako eragina izan dezan. Arratsaldero, jardueretan zehar parte hartu duten adingabei askari osasungarria eskintzen zaie, lehen Iruilekoan bidezko merkataritzako produktuekin eta bigarrenean sasoiko frutarekin, lakaixarekin egindako hitzarmen bati esker. Eskola laguntzako sormeneko eta joko anitzeko eguneroko jarduerak honako hauekin osatzen dira. Nafarroako Xake Federazioarekin, Nafarroako Saskibaloi Federazioarekin eta Nafarroako Pilota Federazioarekin lankidetzan egindako kirol eskaintza, Gaztediaren etxean egindako diziplina anitzeko hainbat lantegi eta Iruñeko Piraguismo Klubak larunbatetan antolatutako jarduerak. Orain gazte komunistakeko kide den Unai etorri da platora. Kaixo, Unai. Kaixo. Zer moduz? Mentxe, bai, ongi. Bueno, etorri zara ez, pixkat kontatzera azken boladan zehari den gertatzen edo, pasaren astean mobilizazio bat, ez, egin zenuten? Bai, auki genuen mobilizazio bat, azken aldian ibili gara etxe bizitzaren arazoak pixka bat Nafarroan nola pairatzen ditugun gazteok eta horren arira saiatu ginen, egoera horren errudunak direnak pixka bat seinalatzen eta haiei ikustarazten ere zer egiten ari diren oinarrizkoa den eskubide batekin. Bai. Eta orduan zer izan zen egin zenutena? Bertaratu ginen, bertan higiezin agentzia batean, Iruñerriko handienetariko batean, eta era simboliko batean ipini ginen bertan eta esan genien nolabait espekulatzen ari direla, oinarrizkoa den eskubide batekin, esan nahi dut, edonork etxe bizitza eskubidea dauka, eta haiek negozia egiten dute horretatik abiatuta, beraz, guretzako hori gazte bezala kaltetzen gaitu, eta ez gazte bezala, etxe bizitza arazo orokor bat da, gaur egunean. Eta hori zer esatzen egiten, enpresa horretako langilei, antziren pertsonei? Antziren pertsonei, baina, inoiz ez, haiei inkrepatzen baizik eta, hori, higiezin agentzia hori kontzeptu ezala hartu eta langilei ez genien zuzenean ezer kaltetu edo aurpegiratu ez da ere. Orduan, ze pixkat ez informazio ematea bezala edo salatzea ez? Salatzea, bai, gehien bat hori eta gazteriak ere ikustea badagoela mugimendua, badagoela jendea inkonformista, ez dagoela ados gaur eguneko egoera honekin eta aldatu nahi dugula eta benetan sinesten dugula beste etxe bizitza eredu bat posible dela. Eta aipatu duzu ez, gai hau lantzen ja denbora daramazuela? Bai, azkenean, arazo orokor bat zen gure inguruan eta honi buruz pixka bat gehiago jakitea edo eta analisi batzuk atera genituen Nafarroan, esate baterako gazteok emantzipatzeko, gu bakarrik emantzipatzeko, esan nahi dut pisu bat ni bakarrik ordaintzerako orduan, nire soldataren 170 juten zaigu hori da, etxe bizitza ordaintzera, beraz, ze bizi proiektu eraiki dezakegu bertatik abiatuta, oso murriztua dago dena. Eta hori nola konpondu daiteke edo zein gaztuek bultzatzen edo bilatzen duzuen eredua? Pentsatzen dugu legezkoa dela eta eskubidea dugula etxe bizitza sistema publiko bat edukitzeko. Esan nahi dut, higiezinen agentziek dutenen ardura orain zer da, jabeak eta alokaitzen dugunok, dugunoi, harremana egitea, bitartekaritza lan hori. Hor, lan hori administrazioak edukita, espekulazioa murriztuko litzateke pila bat. Ez litzateke existituko espekulazio hori, negozioa horretatik ateratzen da. Orduan, zuzenean ez, izan beharko litzateke administrazio publikoa eta... Administrazio publikoak kudeatutako etxe bizitzak eta aukera horretatik abiatuta, adibidez ere, metro karratuaren prezioa nolabait finkatzea, espekulazioa etetzeko eta horrelako neurria gehien bat. Adibidez, Nafarroan jabe handienetariko bat bada Arzobispaua. Baditu Iruñerriko, ez dakit, 154 edo olako etxe bizitzen 154. Pila bada, eta
pertsona fisiko legala edo erakunde batek horrelako boterea ukitzea, gure bizitzan zuzenean eragiten duen arazo batekin, ez da polita, ez? Eta horren errudunak salatu nahi ditugu, bai. Horren ibilizarete ez, lanketa bat egiten gai honen inguruan, eta pasaren astean antolatu zen duten mobilizazio hau, beste hiriburu batzuetan ere egin izan zen, ez? Bilbon, Donostin, Araban, bai, saiatu ginen hiri guztietan, edo Euskal Herriko hiri guztietan, horrelako ekintzak bultzatzen, erakusteko, esateko ez gaudela ados, hori da. Eta nola joan ziren, edo nola baloratzen dituzue? Ekintza bezala, polita da, neurri batean, kaleratzea, ez, arazo bat kalerateratzea. Puntu txarrak baditu, esate baterako polizia agertu zen, identifikazioak egon ziren, bai guri, bai prentxari, eta, ikusten dugu behin eta berriz errepikatzen dela, polizia badagoela interes batzuk defendatzeko, eta hori da, gazteok jarraitzen dugu arazoa pairatzen, eta bitartean higiezinen agentziak badaude, eta putrefuntsak, eta badaude babesturik, ez, poliziaren partetik, eta gaur egun administrazioaren partetik ere. Orduan hori ere ez, salatzen duzu, poliziak izan zuen jarrera... Bai, jarrera aldetik, ulertzen dugu etorri zirela deitu zituztelako, baina bertan egonda, ulertu daitek ere, guk eskubidea daukagula bertan protesta egiteko eta esateko ez gaudela ados, eta, egon ziren tentxo une batzuk, baina, bai. Gainera hori bai Iruñan eta bai beste hiriburuetan ere, ala... Bilbon ere egon zen horrelako gatazkatxo txiki bat, askoz ere lasaiagoa, eta beste hiriburuetan ez egon inolako arazorik egon. Orduan bereziki Iruñan izan zen. Iruñan izan zen, bai, mamiek eduki zuen ekintza, bai. Eta hori arazoiren batengatik, ala? Ez dugu zertan pentsatu behar, Iruñan justo horrelako, ez dakit, egoera bizi izan dugula, Iruña delako, ez, eman zen horrela. Kasualitate. Bai, kasualitate izan daiteke, kasualitateaz da inoiz, baina bai, Iruñan eman zen eta listo. Eta orain, gai hau, ez, suposatzen dut lantzen jarraituko duzuela? Bai, ez dugu eteko lanaz, arazoa bertan dago, jarraitzen du, eta ez dugu etxera joateko gogorik, ez da etxea edukitzeko aukerarik, beraz, bai, jarraituko dugu gai hauek kaleratzen, eta esaten, salatzen, eta ez gaudela ados, hori da. Baina egia da ez, gazteek orokorrean ere salatzen duten kontu bat dela. Claro, askotan jasaten dugu gazteok diskurtso hori, oso erosotuak zaudete, gurasoen etxean egotera, ez dakize, gurasoen etxean gaude, edo daude batzuk, edo ez dugulako aukerarik guk pisu bat alokatzeko, garestiak gaude benetan, bai. Eta baduzu pentsatuta orain etorkizunean edo beste zerbait egitea, baduzu planifikatutako zerbait? Beti badago zerbait egiteko, beti dago zerbait, bai. Jarraituko dugu kaleratzen, ez dakiz modutan, baina nik uste mahai gainean egoteko gai bat dela. Egunero pairatzen dugu hau, nik lagunekin elkartzen naizenean kafe bat hartzera, eguneroko arazoak dira, alokairu ordaintzea, orain argiaren kontuarekin beste gastu ekstra bat, ez, eta arduratzen gaitu gazteri bezala, bertan egon behar dugu, ez. Orduan ez da bakarrik etxe bizitza badaude ere beste badago pila bat arazo, bai. Gainera orain alarma estado hau bukatzen den neurrian, etxe kaleratzeak adibidez berriz aktibatu dira, lehenengo 3 hilabetean honetan, azken 3 hilabetetan, 10% igo da aurreko urtearekin alderatuta, etxe kaleratzeak, egunero gertatzen zaizkigu horrelako historiak, eta gauza asko daude egiteko, bai. Denaren momentu honetan ez da gehiegi ez, erreakzionatzen olako gauzei? Ez, badago, ez dakit, olako lasaitasun violento bat, ez dakit nola ipatu, bai, kesatzen gara gure eremuetan, gure lagunekin, kafean hartzen, baina gero, kostatzen zaigu kalera ateratzea, beldurra dago ere, egon liteke, esan nahi dut, gaur egungo neurriekin edo zergatik hartzen zaituzte, datua, izun bat, beste gastu bat, bai. Denain noizbait, uste duzu, nolabait egoera lertuko dela edo jendea mobilizatuko dela? Baietz pentsatu nahi dut. Momenturen batean, bai, orain aktiboa den jendea aparte, arazo hau pairatzen duen edonork esango duela, onaino, eta kaleraterako gara, bai. Eta bertan ibiliko gara,
laguntza eskaintzen edo gure esperientziatik nola egingo genituzken gauzak esaten eta hori da. Eta adibidez, pasaren astean egin zenuten, Iruñan egin zenuten ekintza honetan, herritarrak gerturatu zitzaizkizuen edo agian norbaitek zerbait galdetu ala esan zizuen. Kuriositatea beti badago, banatu genituen panfleto txiki batzuk, datu hauek esaten eta bar, eta jende harrituta geratzen da, ze askotan ez dakigun nondik etortzen diren etxe bizitza hori, zergatik tipo batek eduki behar ditu 7 edo 20 etxe bizitza eta guk ordaintzen ditugun errentetatik bizitzea, zergatik berak negozioa egin dezake horrelako eskubide batetatik, eta hori mahaigaineratzea, igual gerturatzen zen jendea, gaztetxoak, ez dakize, ikusten dute pixka bat mugimendua dagoela, ikusten dute izen, hala, bai. Orduan informazio falta ere badago. Egon liteke, azkenean, zaila da ere komunikabideetan hor zirrikituak bilatzen, egon badaude, baina bai zaila da jende guztia ezagutzea datu hauek eta... Hori da. Orduan egiten dituzuen lanketa hauek ere gehiago zabaldu beharko lirateke. Zabaldu beharko lirateke hor, formula aurkitu behar dugu, bai, ez dakit. Nola egin. Ez dakit ez, ja amaitzeko zen mezu azpimarratuko zenuken, ala... Mezu argia da, etxe bizitzarekin ezin da negoziorik egin. Oinarrizko eskubide bada, eta bertatik negozioa egitea, ulertezina da, guretzako, gure ustez, ulertezina da. Beraz, horrekin bukatzeko, komentatu ditugun bi gauzatxo horiek. Etxe bizitza publiko sistema bat edukitzea, administrazioak gaur agentzientik dituzten lanak bereganatzea eta prezioa regulatu, limite bat jartzea eta onaino. Bestela, gurasoen etxean jarraituko dugu. Eta nazkatuta dago jendea, ja. Bai, ikusiko dugu, ez? Nola, doazen gauzak horren, aipatu duzuna ere argiarekin eta... Karo, Geroz eta gauza gehiago gehitzen duaz. Hori da, bai. Mila esker. Zuei, gonbidatzeagatik, bai. Eta beste bat arte. Igual. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko Ezin eta taldearen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Itzordua proposatzean, atea itxia dirua galdetzean, atea itxia lana eskatzean, atea itxia beti itxaropena gorde.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.